Arratsaldeon eta ongi etorri hamaika.bitera. Sarea eta euskararekin zerikusia daukaten edukiez beteta dator gaurko saioa. Euskal filologoentzako edo edozein euskaltzalerentzako saio ezin aproposagoa prestatu dugu. Euskal Herriko ahozko ondarea eta herri hizkerak bildu eta hedatzea helburu duen proiektua ezagutuko dugu batetik. Bestetik, sareko euskal gramatika zertan datzan jakingo dugu. Gainera, testu bat euskara batutik bizkaierara eta alderantziz bihurtzeko tresna berria ezagutuko dugu. Horiek edukietako batzuk, guztiak sumarioan. Sarean garatua eta sarean kontsultagai. Poliki begiratu behar detaileak ikusteko. Euskara batua eta bizkaiera. Hiztun bakoitza altxor bat delako. Lau eskuz gitarra jotzen. Sareko euskal gramatika aurkeztu berri dute. Hizkuntzalaritzako aditu eta ikertzaileentzat ez ezik euskararen inguruan interesa duen edozein hiztunentzako baliabidea da. Proiektu moderno, zabal eta parte hartzaile moduan definitzen dute eta teknologia berriei esker etengabe elikatu eta berriztatu daiteke. Badaukagu beraz, kontsultarako tresna informatiko berria. Euskarari modernotasunean sartzea kostatzen zaiola leporatu izan zaio hainbat aldiz. Idatzizko testuetan berandu irten izanaren estigma etengabe pairatu beharko balu bezala. Bada, garaiak aldatzen doazenaren adierazle, ona gaur EHUk aurkezturiko ekimena. Ona hemen sareko euskal gramatikaren webgunea. Ekimen ambiziosoa dugu, erakunde eta instituzio ugari bere baitan hartzen dituena, eta etorkizunean gailu erabilgarri bilakatu nahi lukeena. EHUko irakasle eta euskal munduko subjektu ugarik eraikia, kontsultatokia da irubebikoitza.eh.es/seg webgunea. Bertan, euskararen inguruko analisi tresna oro lor dezakegu. Eusko Jaurlaritzaren kultura eta hezkuntza sailek ere parte hartu dute proiektuan, eta ekimenaren modernotasuna azpimarratu dute besteak beste. Bertan kontsultatu ahal izango dira beraz fonetika eta fonologia bezalako gaiak, hizkuntzalaritza aplikatua edota prozesamendua. Horretaz gainera, hiztegiak edota testu korpusak bezalako materialak ere izango dira eskura. Hala ere, oraindik ere bukatuta ez dagoen proiektua dugu, izan ere hau dugu bere izaeraren ezaugarri. Dinamikotasunean egiten den tresna denean, etengabeko eraikuntzan dagoela adierazten dute sorreraren arduradunek. Ba aldakizu zer den abiadura hipermotela? Zine kamera arrunt batek 24 fotograma edo argazki grabatzen ditu segunduko. Irudi horiek erreproduzitzeko orduan gure garunak argazki solte horiek mugimenduan interpretatzen ditu. Zer gertatzen da 24 fotograma beharrean kamarak 2500 argazki aterako balitu segunduko? Ba abiadura hipermotelean ikusiko genukela dena. Azken belaunaldiko kamarak segundu bakoitzeko 2500 fotograma grabatzeko gai dira, bereizmen handian gainera. Emaitza ikusi nahi? Hurrengo irudiak hotel bateko logela batetik atera gabe grabatu badira ere, gauzak modu ezberdin batean erakusten dizkigute.
11.2 platotik atera eta Bizkaiko Foru Liburutegiraino etorri gara gaurkoan. Hementxe aurkeztu bai dute Bizkaiera euskara batua bihurtzailea. Josune Aristondo eta Iñaki Irazabalbeitia dauzkagu hementxe, Auske Fundazioko eta Elekako ordezkariak beraiek. Arratsaldeon. Baita zer ere. Arratsaldeon bai. Zertan datza bihurtzaile hau? Euskara batua eta Bizkai euskara hizkuntza bera dira, aldaera berezia da Bizkaiera. Asko egiten dugu, ekoizten dugu bizkaieraz, asko ekoizten da baita ere euskeraz. Euskara batuak bere maxutza euskaltzaindien dauka, Bizkai euskerak bere maxutza Labairun dauka, eta guzti hau bata bestearekin alderatu eta bihurtzeko maxutza Elekan daukagu. Eta gu hirurak hartuta Elekaren eskutik produktu hau egitera etorri gara. Ez dagoelako zertan egon inolako arazorik, euskara batuan dagoena bizkairara pasatzeko edo bihurtzeko eta bizkairaz dagoena batura bihurtzeko noski. Behar izanen bati erantzune, suposatzen dut sortu duzuela tresna berri hau bizkaiera hiztun kopurua handitu delako, ez, azken urteetan? Bueno, hemen ikuste dut badagoela ukigarria esten kontu bat seguru asko eta da prestigio kontua. Hizkuntzak zer behar badau normalizaziorako prestigioa da, bizkairak asko irabazi da horretan eta irabazten jarraitu behar dugu. Hori batetik, bestetik, zeuko esan duzun bezalaxe, jente asko dago bizkairaz egiten dana, jente asko dago zorionez bizkairaz bizi dana, euskara batua sendotuta eta konsolidatuta daukagu, baina euskalkia badira gatzata piperra hizkuntza batentzat, euskararentzat bada bizkaiera gatzata piperra, eta alkarren ondoan egotea eta alkarrekin elkarlanean teknologiak horretan asko laguntzen duzkulako, orain 20 urte posible esana gaur bada, eta guk aprobetxatu nahi ditugu intzirrikatu guztiak euskara bizi horri forma emateko. Nori zuzenduta esango zenukete dagoela tresna edo produktu berri hau? Publikoa egia esan oso zabala izan ditik. Hasita pertsona partikularrak, esaterako berria egunkaria edo argia astekaria, errestasuna handiagoz edo komodago erakurri nahi duen Bizkai egiten duen pertsona batek, horiek erakurtzeko esaterako. Edo eskolan bizkaieraren bidez umeak esten nahi den eskola batean irakasle batzuk pasaltasuna dauzkate, batzuk euskaldun berria direlako eta batuaz ikasi zutelako, beste batzuk Euskal Herriko beste puntu batzutatik etorri direlako eta bertako hizkuntza zutelako nomeratzen, bere testuak eta bere oharrak bizkaia izateko. Administrazio publikoan, udaletxeetan oharrak bizkaieraz ateratzeko, esaterako kapotik etortzen den informazioa herritarrei beren etxeko hizkuntzaz emateko. Testuak bizkaieraz eta batuaz publikatzen dituzte den argitaletxeentzako ere bai, kostuak esaterako asko murriztuko zaizkiolako sistema baten bidez. Aldaera batean sortuta testua, bestean automatikoki jartzeko modua izango delako kalitatea handiz. Nik uste erabiltzaileak asko direla eta mesede ingo direla jende askori. OpenTrad B deritzo erraminta berri honek eta eredu praktiko bat, zein izango litzateke testu bat euskaratzeko jarraitu beharreko pausuak edo? OpenTrad egongo da instalatuta Azkue Fundazioaren webgunean, web zerbitzu bat izango da, eta bertan maiatzaren bukaeretik aurrera erabilgarria etzeko modua egongoa, bertan sartu, han posible izango da laukitxo batean testu bat idatzi eta hori itzuli, edo bestela hainbat formatutan dokumentu formatu bate hilo eta dokumentua itzuliko da formatua mantenduta, edo beste aukera bat izango da webgune batean navegatzea itzultzen ari zaren aldi berean. Berria.info esate baterako barria.info bilakatuko litzateke, ez? Halaxe da, bai. Berria, produktua barria eta berria aldaera biak izango dira posible, batetik bestera eta bestetik batera. Eta, hainbat produktu dagoz, bizkaitar askok lasaiago, erosoago edo gustorago edo irakurtzen dituztenak edo irakurriko lituzketenak bizkaieraz, eta hori posible izatea beste euskara batutik atera eta aldaera horretara joatea bihurtzea posible izatea, ikaragarrizko abantaila da bizkaieraz bizigaren askorentzako. Lehen Iñakik esan duen bezalaxe, hainbat pertsona erakunde eta barrentzako mesede izango da, eta nik uste dut Iñaki unibertsitateko hainbat ikertzaileentzako ere interesgarria izango dela behar bada aldaera biak ikustea,
beste euskalki batzuetan gainera interesgarria da, nik uste Batua Bizkaieraz ikustea esaldi motak, hitzak eta bar, horrek ere bide emango du seguru nago, behar bada, ez dakit, tesiren bat edo egiteko. Seguru nago. Azkue Fundazioa eta Elekaren arteko elkarlanaren azkeneko urrats bat litzateke bihurtzaile hau, Xuxen eta Xuxen B, Bizkaierako zuzentzailea ere egin bait dituzue elkarrekin, ez? Bai, eta horretxegatik orantxe bertan esaten nuen beste batzuekin hizketan, hau dela gaur arte azkenengo produktua. Hemendik aurrera ere nik uste Eleka bezalako erakunde bat edo horrek duen know-howa aprobetxatzea, en fin, kanpoan arrakasta eduki beharrik ez dagoela frogatu beharko genuke guk etxean balio dabenari balio hori aitortzeko. Nik uste dut oso tresna interesgarriak egin ditugula orain arte eurekin batera egin ditugunak. Beste alde batetik Bizkaiko Foru Aldundian bizimena proiektua eurekin batera aurkeztu genuen, kasu honetan Bizkaiko Foru Aldundia eta Elekaren artean egindako elkarlana oso importantea. Gure datu base nagusia, itzulpenen datu base nagusia Bizkaiera gaztelania kasu honetan eta bikoteka esaldiak eukiteko aukera ikaragarrizko aukera ona da eta hortik aurrera jartuko dugu lanean. OpenTrad B hau beta bertsio bat dela esan dugu, oraindik frogatan eta hobekuntzak egiten zabiltzate. Noizko igertzen duzue egongo dela osaturik erraminta hau? Gure helburua izango litzake baiatzaren bukaeran Azkue Fundazioaren webgunean herritarrak erabiltzeko moduan egotea. Eskerrik asko, gurekin tartetxo hau egoteagatik eta hurrengora arte. Zeu eta hurrengo arte. Euskal Herrietako adineko jendea elkarrizketatu eta euren euskara eta bizipenak jasotzen dituzte proiektu honen sustatzaileek. Internet bidez informazio guzti hori herritarren artean zabaltzen dute. ahotsak.com webgunearen bitartez egiten duten lanaren zatitxo bat erakusten dute. Egitasmoa hobe ezagutzeko Ibarrera joan ginen eta hauxe kontatu zigutena. Ahotsa.com da Euskal Herriko hizkerak eta ahozko ondarea jasotzeko proiektu bat. Herriek herri gabiltza, bideokamerarekin, jende nagusia 70, 80, 85 urtetik gorako jendea hartu eta beraiekin elkarrizketak egiten ditugu. Eta horrela jasotzen dugu bai herri bakoitzeko euskara, hizkerak, euskalkiak eta jasotzen ditugu, herri bakoitzeko ezaugarriekin. Eta horrekin batera jasotzen duguna da ahozko ondarea, ez? Hau da, herri bakoitzeko historiak, historia hurbila, herriko memoria historikoa eta abar. Proiektu martxan jartzeko orduan batez ere Badiardu Euskara Elkartearen eskutik sortu zen. Elkarteak Deba Ibarreko herrietako herri hizkerak eta jasotzea du helburu eta orduan hasi ginen gure inguruko herrietan eta lekukotasuna jasotzen. Eta gutxinaka zabaltzen joan da eta horrela sortu zen Euskal Herriko Ahotsak proiektua. Guztiok gara euskaldun, guztiok. Ikusi genuena zen guretako oso garrantzitsua zela proiektu ireki bat izatea. Bai jasotzen genuen guztia modu irekian eta zabaltzea, hau da, interneten jarri jasotako lekukotasunak, edozeinen esku, doan jakina, lizentzia librearekin jartzea, hori zen helburuetako bat, eta beste bat zen jendearen ekarpenak ere jasotzea. Webguneak eragin handia izan zuen proiektua zabaltze horretan, webgunea publiko egiteak, eragin handia izan zuen. 2007 edo 2008 hor aurkeztu zen ahotsak.com webgunea eta izugarrizko harrera izan zuen, gu harrituta edo ordura arte pixkat eskutuan egiten genuen lana erakutsi genuen jende aurrean eta oso harrera ona izan zuen jendeen aldetik, ez?
eskaera jaso genituen, nahi zutela egin ez dakit nun herritan, grabatzen nahi zutela, beste norbaitek bere amona grabatzen nahi zuela, edo jendea prestatu zen voluntario transkripzioak egiteko, laguntzeko, eta horrek eragin handia izan zuen ja Euskal Herri mailara zabaltzeko. Herri bat dugu osat. Momentu honetan gutxi gora bera, 50 udaletxe ingururekin daukagu lankidetza hitzarmena, eta beste 50 euskara elkarte eta kultura elkarte, ikerlari eta ere proiektuan murgilduta daude, beraien materiala utzi, zero neurri batean proiektuari laguntzen. Eta hori da guretako garrantzitsuena, proiektu ireki bat izatea eta jendearen parte hartzea, herritar guztien parte hartzea bultzatzea. Jende asko prestatu da laguntzeko, lekukoak topatzen, beraien grabazioak ematen, transkripzioak egiten, etxekoren bat elkarrizketatzeko esaten, eta orduan nik uste dut desberdina dela sarean dagoelako, eta ematen du horrela dela taldeko lan bat edo laguna askoren artekoa edo Jasotzen baldin baduzu, baina ez baduzu ezer eskaintzen, zure lana ere ez da ikusten eta jendeak ere eskatzen du, grabazio egin duzu eta orain zer, orduan egiten duguna da lanketa bat. Oraindik jakina hau grabatu dugu eta hauxe landu dugu, ez dago parra. Baina saiatzen gara, behintzat istunik onenak, herri bakoitzean gutxienez grabazio bat edo bi edo gutxi batzuk lantzea. Fansan desantzen behetik esaten zen asilko, zenbat ume daukek eta 5. Herria libre dira, Ikusten dugu belaunaldian aldaketa handi bat dagoela, azkenengo 50-60 urteetan gizartea, Euskal Herriko gizartea, baina oro har mendebaldeko gizartea erabat aldatu dela, eta orduan hor daukagu belaunaldi bat, aldaketa horren aurretik jaiotako belaunaldia, gainera hegoaldean gerrarekin gutxi gora berako ditzen duena, eta jaio ziren Euskal Herri, beste Euskal Herri baten, zera bat ezberdina zen mundu baten, bai ohitura aldetik, bai hizkera aldetik, ezaugarri guztietan, ez? Izakeraz, ez dakit humilagoak dian eurak edo, baina beti izaten dute beraiek bizi ziala askoz ere konformistagoak ziala, ez? Gaur egun dena daukagu eta dena nahi dugu, eta lehen ez zeukaten ezer, baina beti izaten dute pozik bizi zirela. Naiz eta bizimodu oso gogorra eraman, esaten dute beraiek gustora eta pozik bizi zirela. Norek adintu batzuk sari, tatu kola. Metro aterdi, 2 metro sortzen. Askotan, lanbide bat izan dutenek, edo gizonezkoen normalean, lanbide bat izan dutenek, edo normalean, beraien burua baloratuago daukate, baina askotan etxeko andre izan direnek eta beraien gana joaten garenean beti izaten digute, baina nik zer kontatuko dizut, nire bizitza guztian ez dute zer egin, nik zer kontatuko dizut, ez? Pentsatzen dute ez daukatela ezer kontatzeko, eta gero hasten dira eta egon daitezke orduak, klaro, bizimodu osoa eta zenbat gauza bizi izan dituzte, zenbat lan egin izan dituzte, baina beraiek pentsatzen dute ez dutela lanik egin. Eta azkenean beraiek dira lan gehien egin dutenak igual, ez? Lankoste zuriaz balbiabazen. 70 urtetik gorako jendea kontatzen duena, 60 urtetik berakoek ez dutela kontatzen. Eta kontatzen duten ez dutela berdin kontatzen. Ez kontatzeko modua eta ez erabiltzen duten euskara, ez? Orduan gure oraingo lehentasuna horixe da, batez grabazioak egin eta belaunaldi horren lekukotasun hori jaso. Altxor da, iztun bakoitzaz. Beraiek bizitakoa guk ez dugu ezagutu hori lehenengo pertsonan, ez da, orduan, nik beti izaten diet beraiei, lasaitzeko eta hasieran behar bada urduri daudenan izaten diet, beti izaten diet, zuek kontatutakoa guretzako pelikula bat ikustea bezalakoa da. Guri oso zaila egiten zaigu sinestea hori hola zanik. Edo 6 urtekin sagardotegi batera lanera joan zen emakume bat. Hori gaur egun esatea ez sinestekoa da, edo 12 urtekin ume zain beste baserri batera. Bera umea izan da, beste ume bat zaintzera, eta halako kontuak eta beste milaka kontu horren antzekoak askotan guretzako ez sinestekoa dira. Orduan, berari daukaten bizipen hori eta altxor da, eta horrekin batera baita beraien hizkera ere, ez? Bila dira garrantzitsuak, kontatzen dena eta kontatzeko modua. Da Durangoko bonbardeua gogorrena, orduan txiki izan,
Ordurako ja Durangon bota zituen hile batzu lehenau, 2 ero, 3 lehenau ero. Gutxi gora bera egiten duguna da, lehenbizi, lekukoak ezagutuko dituztenen gana jo, udalak izaten dira, euskara elkarteak, kultura elkarteak, askotan zaharren egoitzak, abadeak eta ere onak izaten dira. Orduan beraien gana joan, eta eurerik esan, ia, herrian jaio eta bizitako jendea, eta batez ere hitz egiteko prest dagoena, eta buruz ondo dagoena, eta zer kontatu izango duena, zerrenda bat egiten dugu. Eta horren arabera, zerrenda horretatik, eta lehentasun moduan jartzen duguna da, adineko izatea, gero, auzo asko baldin badaude herri baten, auzo guztietako lekukotasuna jasotzea, auzo bakoitzak ere askotan bere historia txiki izaten duelako, eta gehienetan nik uste dute jende ona aurkitzen dugula, nik uste dute oso kontalari ona daudela. Elkarrizketako egiteko orduan, guretzat klabea da, elkarrizketatzailea herri horretako edo inguruko izatea. Guga bizitzen lantxo bat Euskal Herri osoan. Eta Tolosaldean elkarrizketak egiten da bilena, Tolosaldekoa da. Eta Goierrin da bilena, Goierrikoa da. Eta aurrekoak, gerra denporakoak eta gerra ostekuak, bat ez behorrei. Bizkaian eta Bizkaiko herri batzuetan giputx bat joan ezkero, bizkaitarra hasiko da bere hizkera pixkat moldatzen, jasotzen, baturantz jotzen, eta ez bakarrik Bizkaian, beste eskualde batzuetan horrela gertatzen da, ez pixka baturako, batua, txartean, horrelako joera bat izaten da, eta hori da ez duguna nahi, ez? Eta gero eroso sentitze hori, ez? Eta elkarrizketatzaileak galderak egiteko orduan, eta herriko historia ezagutzeko orduan, eta beti bertako izatea, inguruko izatea hori derrigorrezkoa da. Herri hizkera ezagutzeko zer hobe entzutea daño, ez? Nola gogoratzen dituzu umetako garaio, jokola jaio eta baserrian jende asko? Badaukagu galdetegi orokor bat, herriko bizimodua, lehengo herrian nolakoa zen, jaiak, ohiturak, eskolako kontuak, pixkat hori izaten da hasieran berotzeko eta hiztuna ere pixkat lasaitzeko erabiltzen ditugun galderak, eta gero bakoitzarekin aldez aurretik ere saiatzen gara perfil txiki bat egiten, hau txirrindularia izan zen, ero baserritarra da, ero arrantzalea, edo bakoitza bere ezaugarria ditu, ez? Eta orduan horren arabera egiten dizkiogu, prestatzen ditugu, galdera espezifiko batzuk hiztun bakoitzak ditzen. Pasarterik onenak dira gero aukeratzen ditugunak, eta batez ere horiek dira interneten jartzen ditugunak, ez? Gero, kasu batzuetan, hiztunak berak ere kontatzen dizkigu gauza batzuk eta esaten digu, hau kontatuko dizuet, baina ez erakutsi inori, hori ere eskutatu egiten dugu. Ero gu geuk ere batzuetan ikusten dugu, ez? Hau kontatu diguna hau, hobe izango da, ez erakustea, ez? Eta horrelakoak ere badaude. Gu metodologia hasieratik geneukan zehaztuta, azkenean zinta batekin lan egiten duzunean, erreza izan daiteke jakitea zer dagoen zinta horretan, baina milaka zinta dituzunean, hor dagoen informazioa kudeatzeko zerbait metodologia bat behar da, ez? Grabazioak bideoz egiten ditugu, baina horrekin batera grabazio zaharrak ere jasotzen ditugu, ez? Edozein formatutan etor daitezkenak. Orduan digitalizatu egiten ditugu eta denak lantzen ditugu metodologia berdinarekin. Hasiera batean katalogatu egiten ditugu grabazio guztiak, kode bat ematen diegu, herrika antolatzen ditugu, eta hasiera batean datuak sartzen ditugu interneten, zintaren inguruko datuak, iraupena, zein den bertan agertzen den hizlaria, eta gero hizlaria horri egiten diogu fitxa, bere biografia txiki bat, nongoa den, jaiote eguna, eta grabazioa katalogatuta dagoenean, lanketa etortzen da, grabazioen lanketa. Eta egiten duguna da, zinta bakoitza minutuz minutu laburtu. Orduan, minutuz minutu laburtzen dugu, minutuz minutu baino, pasadizo bat edo historia bat kontatzen du eta gaia aldatzen duenean, beste pasarte bat. Orduan, zinta bakoitza pasarteka banatuta gelditzen da, ordu bete inguruko zinta baten 20-30 pasarte irtetzen dira, 2-3 minutuko pasarteak, eta gero pasarte horiei lehentasun bat ematen diegu, interneten jartzeko modukoak diren, edo eskutatzekoak diren, edo baloratu egiten dugu, eta horrekin batera gai kode batzuk jartzen dizkiogu, gero interneten gaika bilatu ahal izateko, gerra hitz egiten duen, edo irakasle eskola kontuak, edo irakasleak, edo dena delakoa. 180 bat herritako grabazioak daude honezkero, 3.000-tik gora lekuko agertzen dira, eta zintak ere 4.000ko kopurua pasatu dugu duela gutxi,
4.000 zinta katalogatu genuen duela gutxi, eta pasarteak 27.000 edo uste dut 27.000 pasarte inguru daude kontsultagai, laburpena edo ikusteko, pasadizo edo kontakizun, 27.000 pasarte. Proiektu hau dago zuzenduta edozein herritarrentzat, ezta? Azkenean, interesgarria izan daiteke edozein pertsonarentzat momentu konkretu batean, baina gero uste dugu edozein ikerlarirentzat ere interesgarria izan daitekela, eta ez bakarrik filologoentzat, historia aldetik ere kontu pila bat agertzen dira hor, etnografia gaiak agertzen dira, mila ohitura, lanbide zarrasko aipatzen dira, nola egiten ziren, oso gai desberdinak agertzen dira, eta nik uste dut edozein ikerketa egiteko edo interesgarria izan daitekela. 2008an esan genuen, 4-5 urtean, 2012ako, ia gutxienez herri bakoitzean, euskal herri bakoitzean, grabazio bat eginda daukagu. Bueno, ondo bideratuta dago, ez dakit helduko garan horretara, lurralde batzuetan Gipuzkoa osorik harrapatu dugu, Araban herri euskaldunak, hau da, euskaldun zarra dituztena gutxi dira, Bizkaian ere nahiko horreatuta dukagu, beste lurralde batzuetan gutxiago, baina helburua nik uste dut oraindik ere horixe dela, gutxienez lekukotasuna jasotzea herri bakoitzean. Lagundu nahi diguzu, ze eratan lagundu daitekeen, bai transkripzioak egiten edo berai etxean grabazioaren bat baldin badu norbaitek eta hori eman nahi baldin badigu, webgunetik bertatik jar daiteke harremanetan gurekin. Gainera beti izaten dugu, norbaitek grabazio zaharren bat baldin badauka etxean, azkenean guk egiten duguna da grabazio hori digitalizatu eta berari itzultzen zaio bai originala eta kopia digital bat. Orduan gu bakarrik gelditzen gara kopia batekin. Orduan, nik uste dut grabazio zaharrak azkenean bestela etxean dauzkagunak denborarekin galdu egiten dira eta, zueko oso ondo tratatzen dituzue eta kalterik gabe. Mimo handiz. Euskara, gramatika, bizkaiera, hitzak, ahotsak eta bukatzeko musika. Gaurko saioari amaiera emateko kanta aski ezagun baten bertsio berezi bat aukeratu dugu. Lau begik bik baino gehiago ikusten dutela diote. Lau eskuk bik baino hobe joko ote dute gitarra? Hurrengo astera arte. Hey Donovan, get on in here. Let's play this thing. All right, man. You ready to do this? Let's get songs, do it. Let's do it. 1, 2, 3, 4.